Bueno, kaixo, kaixo. Futbolean, sarisa emoteko gurekin dago Virginia Arakiztain, Eibar Kirol Elkarteko zuzendaritzako partaidea. Eibarko taldearekin, bi etapetan izan dugu aurtengo saritua, bietan ere ia partidu guztiak jokatuz, atzelari brasildarrak seriotasuna eskaintzen dio taldeari, eta badaki beti bere tokian egoten sendo. Horrez aparte, bere jaioterriaren alde ere nabarmendu da askotan, Eibarren hainbat ekimen bultzatuz. Juliana Aparicio Juju bada saritua. Eta gimnasia ritmikoan, sarisa emoteko gurekin dago Miriam Merino, gimnasta handia izandakoa eta gaur egun Ipurua klubeko entrenatzailea. Ipurua klubeko zuzendaritza taldeak jasoko du aurtengo saria. Gure herriko gimnastek lortzen dituzten emaitzekin batera, atzetik bulego lana egiten dutenek ere bere pisua dutelako horrelako lorpenetan. 3 eusten diote pisu horri, Carmen Baroja presidenteak, Ana Pérez diruzainak eta Angela Bita idazkariak osatzen dute hirukotea. Golfeko sarisa emoteko gurekin dago Patxi Lejardi, udaleko euskara zinegotzia. Orain dela 11 urte sortu zuten Eibar Golf Pitch and Pad taldeko sortzailetakoa dugu berau, azken denboraldian Gipuzkoako absolutu mailako azpitxapeldun izan da, eta bere joko handikapa, edo torneo bakoitzean eman beharreko kolpe kopuruaren bataz bestekoa, bostekoa izan da, gure herriko ordezkari nagusiena dugu, Juan Luis Tueros da, golfian saritua. Bale, barkatu, sarisa taldeko Eduardo emango detza. Hor dakagu, Juan Luis Tueros, sarisa jasotzen. Herri kirolak, sarisa emoteko gurekin dakagu Dioni Cortina, Eibarko Euskal Jokoak taldeko ordezkari fina. Ondo gogoan dute Eibarko Euskal Jokoak klubekoek, gaurko saridunari esker ikasi zutena herri kirolei heltzeko orduan. Bere sasoian joko garrantzitsu bat irabazita, harri jasotzen lehenengo eta aizkorarekin ondoren, erakustaile bikaina izan zela gogoratzen dute haren ondorengoek. Maiatzean hil zen Roberto Oregiren izenean, izaskun bere alarguna jasoko du saria. Irutxirloan, sarisa emateko gurekin dago Jose Nurkia, Azolaberriko gaur egungo presidentia. Orain dela 26 urte sartu zen bazkide Azolaberrin eta ordutik dihardu maite duen kirolau egiten, 2006an Euskadiko txapela jantzi zuen eta bazkide eredugarri izateaz gain beti dago prest laguntzeko. Zuzendaritzako kide ere bada eta baita bolatokiko arduradun eta teknikari nagusia ere. Jose Manuel Pérez Maka da Irutxirloko saritua. Igerik eta sarisa emoteko gurekin dakagu Edu López Reta, Eibar Igerixan taldeko entrenatzailea.
Sari hau birentzat izango da. Biak dira elgoibartarrak eta elkarrekin etorri ziren Eibarri Gerixanera orain dela 8 urte. Hainbat domina irabazi dituzte, Gipuzkoa zein Euskadi mailan podiumera igota inbestetan. Bere abiadurari esker tximeleta eta krolean hobeto moldatzen den Igor Ruiz eta librean espezialista den Ekaitz Lago dira sarituak. Judoakin jarraituko dugu eta saria emateko gurekin dago Egoi Esteban, Kalamua Judo Klubeko gaur egungo burua. Aurretik ere, adinean aurrera egiten zituen pausoetara egokituta, domina asko ditu irabazita, aspalditik Kalamuarekin lehiatzen diharduen judoka gazte honek. Aurten ekainean, anoetan egindako gerriko beltza lortzeko azterketan, titulua eskuratzeko gauza izan zen, eta horrela gure herriak lortu duen azkena dugu berarena. Markel Simon da sariduna. Jagerrakin jarraitzuko dugu eta sarixa emoteko gurekin dakagu Jessica Hotz, gure herriko arima galduak taldearen gaur egungo kapitaina. Berria bada ere taldean, gogo handia erakutsi du eta ikaragarri hobetu du. Juger eskolan ere parte hartzeraino. Dagoeneko bi txapelketetan hartu du parte. Valladolideko Summer Cupen eta jakina Ibarren Uztailan jokatu zen World Club Championshipen. Hau da, Juger modalitateko mundialean. Xavier Teruel da etorkizun handiko jokalaria eta ezin izan danez etorri, Jessica hartuko da usaria. Karatearekin jarraitzuko dugu, eta sarixa emoteko gurekin dago Rafa Gallego, Urki Amaina karate taldeko arduradu nagusia. Aurtengo saritua, 6 urterekin hasi zen karatea praktikatzen, eta etxetik zetorkion irakaspenari helduta, 14 urterako gerriko beltza titulua eskuratuta zuen. Orain, 21 urterekin gerriko beltza lehenengo dana da. Jose Antonio beraitak iaz irabazitako sariaren bidetik, oraingoan Suban Oiosek ondo baino hobeto merezitako saria jasoko du.
Bueno, oso lagarri Eibarko koro gaztekuak, neguko ahotsak izeneko diskoa etara da joan dela pare bat aste, Gabonetako kantekin, eurek ematen ditzen ukitu berezixakin, eta bueno, nahi izan ez gero hemen eukiko zu hemen kanpuan erosteko aukera. Txalo bat gure artista gaztien dako. Bueno, zuek bez arixa merezi dozu, baina bueno, aurrera ingo dugu, kirol arnuan gaur behintzat, kickboxingakin, sarixa emoteko gurekin dago, Asier Inda modalidade horretako Topinburu Kirol Klubaren izenian. Gure ekitaldian kirol modalitate berria den honetako saridunak 4 urte daramatza praktikatzen, eta dagoeneko 3 jaialdi edo beladatan hartu du parte, euroetako 2 irabaziz gainera. Euskadiko azken txapelketako finalerdietara iritsi zen borroka modalitate horretako K1 mailan. Saria beraz, Jon Núñez dos Santos zentzat izango da. Mendixakin jarraitzuko dugu eta saria emateko gurekin dago Ander Egurrola, sarituaren laguna eta garai beretsuan korrika hasi zena. 2018an hasi zuen bere ultra trail distantzietako ibilbidea, ordutik bertatik postu bikainak eginez, jokatutako probetan, aipatzekoak dira Euskal Herriko ultratxapelketan lortutako 3. postua eta Euskal Selekzioarekin Galizian jokatutako Espainiako txapelketa eta Madeiran lehiatutako munduko kopa. Pello Berriz Beitia da aurtengo sariduna. Eta pelotakin jarraitzuko dugu, sarixa emoteko gurekin dago Ander Azkargorta, Deporreko pilota batzordeko kirol delegatua. Pilotaren pasioa bizi du Mendaroko pilotari honek. Orain dela 2 urteko denboraldian Gipuzkoako mendebaldeko txapelduna izan zen 4:30 barruan. Eta iazkoan Gipuzkoako banakako txapelketan final 8-renetara iritsi zen. Gaztetxoen entrenatzaile bezala ere aritua dugu. Aurtengo saritua, Aitzart Iraolagoitia dugu beraz. Saskibaloian, sarixa emateko gurekin dago Unai Eizagirre, Eibar Saskibaloiko jokalari eta entrenatzailea. Hamar urtetik gora egin ditu jokalari moduan, orain dela urte batzuetako katukalen hasi zuen bere ibilbidea, ondoren gaur egungo Eibar Saskibaloira pasatzeko, lehiatzen ere probintziako 3. mailan hasita, bera jokalari zela, taldeak lehen mailara heltzea lortu zuen, erreboteak hartzea zuen bere ezaugarri nagusitzat. Iker Hidalgo pibotea da, sariduna. Bagoia aurrera, eskuaxa, sarixa emoteko gurekin dago Alberto Ferreiro, kirol modalidade honetako izen handiena gure herrian. Aurten hasi bada ere eskuaxian jokatzen, aurrerapen handiak egin ditu dagoeneko. Bere jardunbidea ez da horretara bakarrik mugatu eta Euskal Ligako hainbat txapelketatan parte hartzeaz gain, klubaren antolaketa lanetan ere badiardu buru belarri. Oskar Ferreiro da hain denbora gutxian meritoak batzen joan dena. Tenisian, sarixa emoteko gurekin dago Patxi Lejardi, udaleko euskara zinegotzia.
Bera dugu Unbe Tenis Klubeko bai ikasle eta baita jokalari veteranoetakoa ere, gogo eta zaletasun handikoa dela esanez ez dago guztia esan da, hainbat kontinentetan ere lagabaitu bere arrastoa. Gure herriko tenisa bultzatu eta auspotzeko ezinbesteko bihurtu zaigu dagoeneko. Aurten Gabriel Saro izango da saritua. Eta tiro olimpikoan sarisa banatzeko gurekin dakagu berriro Ekaitz Juaristi eta Kitxo Euskal Elkarteko presidentia. Gure herriko armagin espirituari eusten alegintzen badira ere, ez dute bide errazik dinbidamba kirol taldekoek sasoi batean urtero San Juan eta San Andres torneoak antolatzeko. Lehiaketa horiek egiteko instalazio faltak bertan behera lagatzera behartu diete, baina udalari horren eskaera egiteko aprobetxatu nahi dute. Iker Badiolarentzat izango da saria. Triatloian, sarisa emoteko gurekin dago Alberto Agirre, 3 kirol batzen dituen Jazz Eibar triatloi taldeko kideetako bat. Badira 5 urte inguru gure herriko triatloi taldera heldu zela eta ordutik asko igarri da berak egindako lana antolakuntzan zein kudeaketan, inplikazio horri eutsiz lehiaketa askotan parte hartzeaz gain, gaur egun berak koordinatzen du multikirola taldearen barruan. Veteranoena ez bada ere, Aitor Fernandezek ondo merezita du saria. Txakurkrosa, sarisa emoteko gurekin dakagu Unai Fernandez, igaz modalitate honetako saria jaso zuen bera. Orain dela gutxi hasi bada ere kirol honetan, gogotsu dabil adopziozko ibartarra. Aurten egin du debuta, Zuli txakurrarekin eta Amarok taldea ordezkatuz. Hala ere, aurretik sartu zen mundu horretan, bere bikoteari laguntzen. Horrez gain, Eibarko txakurkrosaren antolaketa lanetan ere izan dugu. Nagore Angiozar da bera. Txirrindularitzan saria emoteko gurekin dugu Galder Lazuen, gaur egungo Eibar Energia Hiria taldeko arduraduna. Profesional mailan jardun izan du azken 8 urteotan, Debabarrenan hasi zuen bere ibilbidea afizionatuetan, eta behin profesionaletara jauzi eginda, Kolonbiako Postobon taldean debutatu bazuen ere, Euskaltel Euskadin egin ditu beste urte guztiak. Hurrengo denboraldian, emakumezkoen laboral kutxa taldea zuzenduko du Peio Goikoetxeak. Waterpolua, sarisa emoteko berriro gurekin Ekaitz Juaristi eta Kitxoko presidentia. Urte askotan zuzendaritzako partaidea izandakoa eta gaur egun ere presidente ordea. Inoiz ez dio klubaren alde lan egiteari laga, baina orain zuzendaritza laga behar duenez, ordua heldu dela iristen diote bere lana errekonozitzeko. Fito Malagarentzako izango da saria, baina bera ezin danez etorri, Inigo Laskuraine jasoko du. Busuan, saria emoteko gurekin dago Ramon Kina, TAT Gimnasioko arduradun nagusia eta prestatzaile nekaezina. Aurtengo sarituak egindako lanaren arloan, Gipuzkoako Busuaren eta TAT Gimnasioaren
alde egindakoa nabarmendu dute, bai zanda modalitatea errekonozitzeko, baita borroka txinatarra bultzatzeko orduan ere, lan paregabea egindakoa da, bere epaile lanetan emandako pausa handiak ahaztu barik. Luis González da aurtengo saritua! Eta sustapenaren sarira pasauko gara oin, sarixa emoteko gurekin dago berriro Patxi Lejardi, euskera zinegotzixa. Gogotik diardu enpresa honek azken urteetan kirolaren alde lan egiten. Azken aldian batez ere Eibar Rugby taldekoen babesle nagusia izan da, eta da. Kirolak horrelako laguntza behar izaten duelako, Guridi tabernarentzat da saria. Eta jasotzeko, hemen ditugu Alfredo Cobo, Jose Ángel Bikuña, Aitor El Coro eta Jon eta Eba Ediguren. Bueno, eta errekonozimenduekin hasiko gara, eta sarixa emateko gurekin dago Jon Iraola, Eibarko alkatia, aurten estreinatutako legegintzaldi berrixan. 2018an sortu zuten taldea, ordura arte Eibarren gutxik ezagutzen genuen kirol modalidade berrian gainera, baina nahikoa izan zaie bide labur hori, animatu eta Eibar kirolaren Europarriria bihurtu zela aprobetxatuta munduko txapelketa antolatzeko Eibarren. Unbe izan zen horren lekuko, Rose García, Arima Galduakeko gaur egungo presidenteak jasoko du sarixa. Eta errekonozimenduko beste sari batekin goiaz, eta sari hori emateko berriro jetxiko da ona Ramon Kina, gure protagonistarekin harreman berezia izan duena aspalditik. Amainako tigrea ere deitua, ibilbide bikaina egin zuen boxeolari bezala eta ezkondu ondoren, borrokatzera igobarik ere, hainbestetan maite zuen kirolaria emana. San Juanetako astelehenako beladak urtero prestatu ditu mimos eta baita gaztenei aholkuak eskaini. Jose Pérez dugu bera. Eta saria jasotzeko Arrate Bere Alarguna eta Joana Alaba ikuke ditugu. Eta Jose Perezekin batera gogoratu nahi ditugu baita urtelaga gaituzten Urtzia Bantzabalegi, gure sarixa irabazitxakoa gainera rugbisan, eta Unaz Garzia gaztea. Beste, txalo, bere bat, eurontzako da bai. Bueno, eta euskararen sarixa emateko gurekin dako berriro be Ekaitz Juaristi eta Kitxo Euskara Elkarteko presidentia. Bi semek
Bi semek pilotan dihardute eta badira 4 bat urte pilota batzordean sartu zela, matrikulen kudeaketa dela, kartelak eta prentsa horrak, ezin finago dihardu, euskeraz beti, eta informazio ezin zabalagoa bidaliz, askotan gurean tokirik ez dutenak, eta pozik ikusten zaio, eskolan gero eta neska mutil gehiago daudela ikusirik. Mirari, ubera da, aurtengo euskera saria! Zango ditut labur-labur, lehen da bizi eskerrik asko sari zagaitxikan, enuen espero eta ilusio handi zein dezta, eta bestetik eskerrik asko zueri eta kitxo hori. Bestela nik idatzitakoak alperrik izango netzake, zuek espalek zendukez publikauko, hasi que eskerrik asko. Zuek itxen zuela nagaitxikan, zuek ematen duzue pelotaren barri, herrizan. Pilota eskolan izenean, eskerrik asko. Eta besterik gabe, gora kirola, gora euskera eta indeiun, kirola euskeraz. Eta gaurko azkenengo sarixa banatuko dugu, sari berezisa, bere kirolean ibilbide ezin bikainagoa egin duenari saria emateko, gurekin dakagu berriro, Jon Iraola, Ibarko alkatia. Irailaren 27tik, esan dezakegu Eibarrek baduela 8.000 bat egin duenik. 8.163 metroko Himalaiako Manasluun, munduko altuenetan 8. egin zuen balentria. Aurretik dena dela Adeporreko bazkide dugun alpinistak 3.000 metrotik gorako Pirineetako 213 gailurrak 52 egunetan eginda zituen. Fernando Errekalderentzat da sari nagusia. Bueno, nik bai esangot zeo zer. Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko etortziarren eta eskerrik asko niri bebai gonbidatzeagatik, ze plazer bat da niretzat hemen gaur egotia sariak banatzen. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot eta kitxori, urtero egiten duzuen lanarengatik, badakit ekitaldi honen atzetik beti dago esfortzu handi bat, lan pilo bat, egiten dozuena eta orduan horregatik eskertu nahi dizkizuet, urtero egiten dozuen lanaz. Azken finean, ekitaldi hau klasiko batian bihurtu dozue. Azkenengo urtiarien, azkenengo egunean, ona etortzia 12etan sariak banatzera. Beraz, zorionak zuei bebai eta eskerrik asko. Sarituenei, bihotz-bihotzez nire zorionik beroenak. Datorren urtean 24an udalak Eibarko kirola bultzatzen eta indartzen jarraituko du. Hori da gobernu taldeak daukan helburu importantia, beraz horretan gabiz eta horretan jarraituko dugu. Eta, besterik ez, urtia ondo amaitzu, datorrena 24a hobeto hasi, eta hori bihotz-bihotzez zoriontsuak izan. Eskerrik asko benetan. Bueno, Etxabe aipatzekoa da, banatutako sari guztiak, Rosa Etxabe markinako artistak egindakoak dira, eta berandako betxalo bat hemen dikan. Eta betiko ohiturekin jarraitzeko, hona hemen pare bat gonbidapen, iaz hasitako bideari jarraituz, San Silvestre proba hastear izango dugu. Errebal plazaren aurretik irtengo da ordu batetan, 5 kilometroko distantzia egingo dute, edo dozue, antolatzaileek diotenez,
4:30 guztiok elkarrekin egiteko asmoz, gero gainera 1:30 hasita erromeria izango da Untzagan, Jainaga eta Narbaizaren eskutik. Eta urte berriari agur dotoria itxeko, ohikoa danez, urkora igotzeko aukera hor dago. Klub Deportiboko mendi batzordeak aukera ematen du goizeko 9:00, Depor parean elkartu eta urkora igotzeko. Gero urko puntan 10:30 egingo dute ohiko argazki ofiziala. Eta aurten, 100 lagun behintzat bildu nahi dituzte, 2024an klubaren mendeurrena izango dalako. Orduan, zorionak Klub Deportiboari eta izango dugu zertaz gozatu urte osoan zehar. Eta azkenengo barra, sarixa emondo zuenok eta sarixa jaso dozuenok mesedez atarako dugu taldeko argazkixa kanpoan Errebaleko eskilaretan. Eta dan hori eskerrik asko tortzearren eta urte berri on, eskerrik asko.